dezakegu auzolan ariketa erraldoi bat dela, Euskarari Puska kanpaina hau, eta esan duzun bezala, 6. urtea dugunakoa, eta pozik eta determinazioarekin geroz eta gehiagora iristeko. Esan dezakegu ekoizleak batzen dituen ekimena dela, sarekideak batzen dituen ekimena dela, jende ezberdina sartzen da proiektuan, eta bereziki garrantzitsuena da bakoitzak bere helburu edo zergaitiekin parte hartzen duela kanpaina honetan. Batek elikadura burujabetzagatik, besteak auzolanagatik, besteak herria egiten duelako, besteak euskararengatik, eta hori esan dezakegu dela herrigoraren virtualitate bat edo kanpainaren virtualitate bat. Hainbeste jende helburu ezberdinak aurrera eramateko. Herrigora bertso baten oina edo oinetik edo hasten da, nolabait, herrigora, herribera, herrigara, pixkat lelo horrekin jaio zen ekimena, eta leku ezberdinak batzen ditu, esan dezakegu Nafar hegoaldeari begirako ekimena dela, edo Nafar hegoalde erdialdeari begirako ekimena dela, baina era berean parte hartzen du Euskal Herria edo nazio mailako perspektiba bat daukana. Eskaerak zabaltzen dira Euskal Herriko txoko ezberdinetan, Lekeitio batean, Leitza batean, Bilbo batean, eskaera jaso daiteke eta hori da garrantzitsuna, herriak herriari zenolako bultzada ematen dion. Esan dezakegu Lekeitio eta Blitas lotzeko zera bat dela herrigora, bitxia bada ere bertatik sortzen da, bertan Lekeitioko bi mutil hasten dira bueltatzuk ematen nola egin hau, eta esperientzia batean oinarritzen dira, zazpiak bat ekimenak martxan jarritako esperientzia batean oinarritzen dira, baina Lekeitioko bi mutil izan ziren nolabait ere honen bultzatzaileak. Guretzat oso polita da, nolabait herrigorak hiru zutabe ditu, bat euskara, elikadura burujabetza eta beste auzolana. Auzolanak ematen diona da nolakotasun bat, eta betidanik ezagutu izan dugu auzolana aintzinatik datorren kontzeptua edo egitasmoa edo egiteko modua dela, eta guk ikusten genuen bestelako herri bat eraikitzeko auzolana beharrezkoa dela, beste balore batzuetan, beste filosofia batzuetan oinarritzen delako nolabait. Horregatik auzolanaren garrantzia azpimarratzen dugu. Eta auzolanak berak egiten dio edo ematen dio balioa kanpaina honetan euskarari. Zergatik batetik jende asko parte hartzen duelako eta bestetik auzolanari esker 25% bideratzen duelako euskalgintzarako. 6. urte honetan esan dezakegu ekarpen ekonomikoa, azkeneko zifra hauek ezagutu gabe kanpaina oso ondo doa, baina azken egunak dira eta esfortzu bat egin behar dugu azkeneko kutxa horiek lortzeko, baina esan dezakegu milioi bat inguruko ekarpena izan dela euskalgintzari egin zaiona, bai aekari, bai sortzeni eta bai ikastolen elkarteari. Frontoiari buelta bat emateko, lurra zan aerezkoa eta orain ja konpondu dugu, jarri dizkiogu porteriak, saskibaleko kanastak eta hori. Gimnasioa erabili ahal izateko konponketa batzuk egin berogailuetan. Oso hotza zen eta askotan kalean barruan baino beto geunden. Gela guztiak ordenagailu, proiektore eta pantaila zorditu dira. Gela aldatzeko eta horrela pedagogia berria martxan jartzeko. Dozenarri portatil ere erosi da, bideokamara, argazki kamara batzuk ere. Patioak konpontzeko. Jantokiko iturri aldatzeko. Inbertsio potoloena eginda igogailuan, ez geneukan igogailurik, eta herrigorari esker igogailua badaukagu. Auzolana Blitasen prestatzen dugu, auzolaneko edo kutxa desente bertan prestatzen ditugu, eta guretzat hori bada, oso polita da bertara jistea eta bertako jendearekin egotea. Herriberako jende ezberdina mugitzen da, euskaltzale asko mugitzen dira, baina era berean herrian hasieran lehenengo urtean pixkat arraro behiratzen gintuzten, euskara ez delako ohikoa bertan entzutea, baina poliki-poliki da itxoiten gaituzte bertara jistea. Azaroan bueltan beti egiten dugun ekimena da eta jendea posik hartzen du, jendea ondo portatzen da bertan, jendea ekonomikoki ere bere arrastoak uzten ditu eta giro alai eta positibo batean gauzatzen da ekimen hori.
Bere garaian, hor frankismoak mina handia eman zuen, bai Nafarrego aldean, bai Herriberan, beziki hor ikustezakegu zenolako ikuspuntua zeukaten beraiek Nafarroarekiko. Nafarroa utzi nahi zuten, Euskal Herria nolabait garbitu nahi zuten, eta horregatik hor ditugu zenbat eta zenbat fusilatu egon ziren Nafarrego alde honetan. Orduan, buelta ematen ari diogu egoerari eta poliki-poliki egin beharreko zerbait da. Pixkat berreskuratzen zer ginen, ze hizkuntza hitz egiten genuen, eta horregatik gure hizkuntza hori berpizteko, gure hizkuntza horri bultzada bat emateko, herrigorak ere bere aletxoa jarri nahi du. Eta guretzat esperientzia positibo bada, zergatik teoriatik edo ekintzetara pasatzen garelako, praktikara, ariketa praktiko batzuk jartzen ditugu, bai eskutik eskuran, zein euskarari puskan. Bai, aurtengo kanpaina honetan bi berrikuntza nagusirekin gatoz. Batetik hiru saskiena, hiru saski ateratzen ditugu, berrinbentatzen gara, nolabait ere beste kolore bat emateko kanpainari, beste bizitza bat, eta era berean ekoizle gehiagori tokia emateko, ekoizle ezberdinak parte hartzen dutelako ekimenean, eta orduan guztiei egin behar zaie tokia. Eta era berean bigarren berrikuntza da, aurten martxan jarri dugula gerraldi ekimena, urriaren 12an martxan jarri genuen, eta nolabait jarraitzen dugula euskalgintzarako edo euskalgintzari bideratzen 25%, baina hortik beste portzentai bat ere badoa ekimen edo proiektu estrategiko batentzako, eta hori da agerraldi ekimena. Zer suposatzen du agerraldiak edo zertarako jaiotzen da, batetik euskararen erabilera sustatzeko, bestetik espazioak nolabait berreskuratzeko, eta bestetik euskararen jarrera iraultzen hasteko edo iraultzeko. Ordune horretarako jaiotzen da agerraldia, eta beti ere euskara erdigunean jartzen duena.